Kaixo, Ibon naiz, Sarobeko monitorea, eta harko ningo dugu pilateseko saio bat, baloien di erabilita, bai? Hasi berrintza zuzendua. Hori ingo ditugu areketak nahiko simpleak. Edozein modutan, edozein areketakin mina edo kargaiakin abitzen mazute, gelditu tatzen hartu, bai? Hora hasiko gara beroketarekin, jarriko gara eserita, baloi gainean, oinak garen parean, bizkarra zuzen, bularra aurrera, atera eta sorbalak atzera. Hartu arrantzela zurretikan, saizak junirik itzen, txabela puztu gabe. Eta ondoren, eskatu agotikan poliki. Jarritu arrantzketa gondolatzen, edo eta sakona, eta seko gara esku bat igotzen, arrantza zurretikan hartzen dugu bitartean. Agotika juna eskatzen eta eraman beraka, eskuri. Bestaldera berdina. Eta hirugarrenan bia batera. Berriro berdina. Utzitate txiki bat belar eta sorbalen artean. Igotz eta gesten abiadura berdina. Hiru gehiago. Vale. Manten eskua goian. Bargatoz eskua bera eraman. Pela honetara edo baloikinean, bai. Eta gugora pelbisa mugitzen, aurreratzea, bai. Hartu arranz lasai. Arras botatzen makurtu gula biribiru bizkarra, eraman baloi aurreraka. Arras hartzen berdiz, baloi atzeraka, buru altxa eta bizkarra jun zuzentzen. Berriro berdina, mantendu toki berdinean. Ez bakarrik sakratzen, bizkarra biribiltzean, baita ere ipurdia kanporek ateratzen, beste baina izkenekoa. Ungora, horrengoan, atatzen baloia alboetara, bai? Garri atatzen alde batera. Arrantzela saia behiz eskubira. Okertu pixka bizkarra, arran sartzen baloi aldera. Bestalde berdina, mantendu toki berdina, leheno bezala, lauso jariz, bai? Gutxo gainera. Beste bai etzenekoa. Pelvis neutro, eta jungora, kasu honetan biribilak egiten, bai, azpikora ezkerra aldera. Saitu alekita denbora gehien aguantatzen. Orduan aire lasai, suduredikan, ez zuten gehiago hartu, juna askatzen eta biribilak egiten. Aurrek azuaztenean, makurtu gura biribil bizkarra. Atzeraka berriz, altxaburua eta bizkarra zuzendu. Hartu arranz lasai eta bestaldera berdina, eskubi aldera. Poliki biribilak egin, horrek azkaltzeko, eta atakazuten ari guztia poliki eskatu hori izateko. Lauso jariz, bale? Berriro ezkerra. Eta beste gai ezkenekoa. Arrasketa gero eta sakona. Leku katzerakoan, pelvis neutro, eta jungo gara eskua mugitzen besoak. Bai este modu batean, hartu arrantzela lasai, eta arrantza botatzen hasten gara ezkerrekoekin, igotzen eskua sorbalen paraino, puntu urtera iztirakoan, arrantza hartuta, izten eta lasaitzen. Bestalera berdina, eta hirugarrenan bia batera. Jarraitu berdin, besoa luze, esku horrekin bareta edo tunelatzen dute bezala, hiru gehiago, mantendu tazi txiki bat sorbala belarrekiko, sorbala eta belarren artean, eta bukatzen dugu eskua sorbalen paren mantentzen. Bai, hartu arrantzela saizu urretikan, botatzen, bizkarra biratu, buruaren mugitu. Alde zuten arte, arran sartzen berriz, erdiraka, poliki. Berriro errepikatzen dugu bestaldera.
Beste baina azkenekoa. Vale, mantendu eskuak besoak gurutze moduan, eta horren balitan arnasa botatzen dugun bakoitzea jungora esku bat hurbiltzen lurrera. Vale? Okertu bizkarra eta arnasa hartzen zuzendu. Beste aldera berdina. Utera txantakatzen. Ez bazate kapazak lurra ikutzeko eskuarekin, hurbildu alik eta gehien bi gehiago. Eta eskuarekin saitzen gara hurbiltzen zapaira. Bukatzen dugu bizkarra zuzenekin, eta juten gara isten besoa, lasaitzen. Pixkanaka. Urrugalean sorbalekin, biribilak, aurrera atzera, nahi zuten bezala. Arrasketa zuen kabuz. Estaldea berdina, binaka banaka, nahi zuten bezala. Gutizatea lasaitzen sorbalak, eta kontu handiz altxako gara, bai? Hanka pixka flexionatuta, baloio bularren parean. Bizukin utxita, bai? Hartu arnasa lasai, arnasa botatzen jungo gara, zapaltzen esku batekin, baloia, arnasa hartzen berriz, lasaitzen. Beste aldera berdina, eta hirugarrenean, bila batera. Tensio pixkat eskutan, besotan, sabailan ere, zapaltzen dugu bakoitzean. Gero, aldatu arnasketa eta lasaitu. Uten pixka zailtzen. Aiz eskurekin zapalduta gero, jungora ezkerreko hanka flexionatzen. Oina lurretik altxatzen. Arras hartzen berriz, oina lurrera, eta lasaitu kontrako eskua. Beste aldera berdina, eta hirugarrenean, taloiak altxaz. Bi eskuekin zapaldu, eta gazuten aire guztiak pixkareka askatzen jun, eta arras hartzerakoan taloia bera. Hiru gehiago, zalantzan balen bagazuten, lehenengo bi aldetan, gutizate lehenengo esku batekin zapaltzen, baloia eta ondoren, kontrako hanka flexionatzen, altxatzen lurretikan. Ezkerekoa. Vale. Bukatzerakoan, mantendu bularren parean baloia, eta haite dugu roldan eta rolak. Roldan hasiko gara beraka, bai? Hartu arnasa lasai, baloi bularraldean, eta botatzean, zera burua makurtzen, bizkarra beribiltzen, ateratzen ipurde kanporaka, baloia beraka, zen? Lurrera eramaten, vale? Jarretu arnasa botatzen eta albazut ere urruntzen baloia. Ez zuten gehiago urrundu, hartu arnasa lasai zurrotikan, eta botatzen, urbildu eta altxa. Kontu handiz, altxa burua, gorak eraman baloia, bularren parean jarri arte. Bukatzen zute bizkarra zuzenekin, sorbala aurrera, sorbalak atzera barkatu, bularra aurrera. Berri berdina, rola gazten gara. Mugimenduen askatzen ahotikan, hanka pixka flexionatuta lumbarra babesteko, eta baloia bilen dakazutenean, geldirik, eta zultzerakoan izaneko gorara, hartu arnasa lasai. Beste, gehiago, roldan bukatzean kasu honetan, utziko baloia gehien, eta bateraren gainean, gungora apoiatzen eskuak edo besaurrera. Ez zuten bezala. Hori gungora, hanka luzatzen, ariz eskubikoa, bai? Mantendu 10 segunduz, gutxi gora bera, tensio pixka bat, bikien edo eskirtibilean. Zuten aire guztiak unaskatzen poliki gautika. Tensio pixka nabaritu arte, Gero, lasaitu hanka, eta bestaldera berdina. Ez bazatek kapazak 10 segundutara iristeko ezkezkatu. Tolestu belonak, hartu arnasa lasai, eta gero prezetenen berriro luzatu. Kasutan, hirugarrenen biak batera. Berbazute denbora gehiago aguantatu, eritxe 15 segundutara, ez dago problemika. Bukatu, tolestu belonak, hartu arnasa lasai, etxe bizkuekin baloia eta roll-up. Bukatu berokita roll-upekin. Bizkarra zuzenekin, sorbalak atzera, bularra aurrera. Utziko baloia behian eta hasi garen bezala eseriko gara. Baina, beste aldera begira, paretari begira. Gogatu, oinak errein parean, bizkarra zuzen, eta hasiko gara mugitzen besoak eskuak, txandakatzen. Hartu arnasa lasai, botatzean jugozete, esku bat egotzen, sorbalen parean. Arras hartu eta bera eraman. Beste aldera eta jarratzen dugu txandakatzen. Poliki mugitu
Zuek kontrolatu behar zute besoa, kasu honetan, abiadura berdinean igotzen edo jaisten. Bi gehiago, besoa luze eskurrekin aurreko paretik ditu nebatzen dute bezala. Edo gehiago. Bale, eskuak bukatzen zute kolokatzen belarri gainen edo baloi gainen ez zuten bezala. Igu berdina, ungar txandakatzen kasu honetan, hankekin, bai, hasiko gara eskubiarekin adibidez. Hartu arnaz lasai, arnaz botatzen luzatu hanka, oina lurretik analtzata. Arnaz hartzen flexionatu, eta oina lurrera. Bestalera berdina. Jarraitzen zute txandakatzen. Beti hanka bat mugimenduan bestea geldirik, flexionatuta. Igotzen zute oina, gerrien paraino, bai? Ez gorago. Kostatzen bat zaizue, altxa aldu zuten arte. Ez, azkenekoa. Eta bukatzeko oinak lurrean apoiatuta, bai? Urrengo gora biak nazten, bai? Aurreko biak. Baina kontrakoa, adibidez hasiko gara eskubiko eskua eta ezkerrako hanka. Dena batera mugitu gabe, bat ez dena ziren ertorran salasai. Eta batik anaskatuta, azkenean eskubiko eskua igotzen sorbalen paraino, eta gero kontrako hanka luzatzen. Gogortu du zabela, arran sartzen berriz, oina lurren eskua baloira. Bestaldera berdina. Poliki mugitu. Guarengoan gogortu hori zute pixka gehiago sabela horreka mantentzeko. Hasieran, atalak separatuta mugitu. Gero horreago jumozate, koordinazioa lortzean, dena batera mugitzen. Azkeneko bat. Bale. Azkentzen dugu eserita, kasu honetan, gora, bi eskuak besoa batera mugitzen. Gauzaiak izan, barran zelazai, botatzean, igozkoa sorbalen paraino. Puntu, eta listerakoan arna sartzen beherak araman. Berriro berdina. Utzi talde txiki bat belarri eta sorbalen artean. Eta azkenekoa mantenduko ditugu eskuak bularren parean. Hartu arran zelazai, eta hasiko gara pixkanaka ibiltzen aurreraka. Arnasa botatzean, ungora makurtzen buruak bizkarra ibiltzen, eskuak goraka eramaten, pasatzen bizkar osoa baloin gainetikan, eta bukatuko gu apoiatzen baloin gainean burua eta eskapula. Hartu arnasa lasai, arnasa botatzen, eskua beraka, zerakako baz, zaten bizkarra biribiltzen, buru altxatzen, eta bukatuko apoiatzen ipurdia. Bizkarra zuzenekin, bai, ipurdia, barri gainean. Berriro berdina. Poliki. Oinak arrastaka eraman gabe. Oso txikiak emanez, aurrenaka. Tarde txiki bat. Arran sartzeko, elune bat, eta arnasa botatzen atzeraka. Mugimenduan eskatzen hautika, eta entzultzerakoan asiako gorara berrire, arnasa zurretika. Beste bat gehiago, bai? Kasu honetan bukatuko dugu, eskuak goian ukita, besoa luze, hankak flexionatuta, belaunak gerrien barean. Oinak eta belaunak lerro berdinean. Orduan gu gara, besoak irikitzen eta izten, bai? Adibidez, hasiko gara eskubik, ezkerrakin. Arnaz botatzen, zabaldu, eta arnaz hartzen itxe. Zabaltzen zoztenean ere gogortu pixka sabela. Baloiarik eta gutxi mugitzeko, pixkanaka mugitzen besoak. Hirugarrenan bia batera, bai? Jarraitzen dugu berdin. Hiru gehiago, begira zapaira. Zabukatzarekoan mantendu hankak parados, mantendu besoak goian. Besoak luze, eskua goian. Ungora aurren aldian, taloiak mugitzen, bai? Altxatzen eta jaisten. Hartu arnasa lasai, arnasa botatzean. Igo, arnasa hartzen bera. Bestalera berdina, eta hirugarrenan bia batera. Poliki. Azkarregin mutu gabe bezala, narituko zute baloia dantzatzen. Hiru gehiago, zagau presikan. Bukatzen taloia behian ukita.
Ordu lurrebaldean, ongoera, biak elkartzen, bai? Alde berdina, hartu arras lasai, arrasa botatzen ariz eskubialdea, iriki besoa, altza taloia, arras hartzen taloia bera, besoa itxi. Beste, azkarrakin berdina, hirugarrenean, zabaldu besoak eta taloia gora, arras hartzen itxi, taloia bera. Dena batera mugitu gabe bat, ez zera siran, Ez bazute kontrolatzen. Hiru gehiago, zabentzen babel makazuten, lehenago zabaldu, eta gero, altza taloia, alde berekoa, arras hartzen itxi, eta hetx. Bugatzerako taloia bera, eta eskua besoa goien. Hartu arras lasai, arrasa botatzen, aztenera jaisten eskuak, flexionatzen hankak, hurbiltzen ipurdea, lurrera baina prietu gabe. Hartu arrasa lasai, eta arrasa botatzen, eskua goraka eraman, altxagarria, belonen pareño. Berriro berdina. Beste bai azkeneko bat, eta behien gatzen gara, bale? Apoiatu ipurdia lasai behian, lurrean. Ordu lurre batean jugu gara, gure pitsu guztiak baloi gainean jartzen, bai? Jugu gara bizkarra okertzen, baloi gainean apoiatuta. Bizkarreka jugu gara, luzatzen gorput osoa, hasiko gara goikoatelekin, eskuekin, besoekin, bai? Hartu arnesa lasai, botatzen eskuak atzera eraman, apoiatu burua baloi gainean, eraman eskuak atzeraka, hurbildu lurrera, eta hankak azkenik jugu luzatzen. Dara zuten guztiak guna eskatzen autikan, hartu arras lasai, eta arras botatzen, itzultzen gara zirako gorera, eskuak aurrera eraman, gunaka flexionatzen, ondotiz burua mugitzen, bai? Eta mugitzen dugu ipurdia apoiatzen lurrean. Bizkarra mantendu pegatuta baloira, berriro berdin ezuen erritmoan, mugimendu arrasa botatzen, hasieran gauden bezala edo guztiz luzatuta gaudenean, hartu arras lasai. Ondo eskurrekin atzera amatean, maratzen bali mazate, gehiagoz jota, zapaira, begira zapaira eraman da, bai? Iruz pala balitan, bai? Beste lehentezkeniko bat, bidez. Orbildu eta gehien eskuak lurrera. Eta bukatzerakoan eseri. Bai? Kendu baloi bizkarretikan, eta jarriko gara etzan da buruz gora. Gura erraldean, baloia, hanka flexionatuta, hartu arras lasai, arrasa botatzen jugu gara baloia egotzen. Arras hartzen berriz, berak alauzu janiz. Arrasa botatzen hurbildu baloi zapaira, gogortu zabela. Arras hartzen lasaitu eta joan flexionatzen dukondoak lurren apretu arte. Bale, azkeneko alien mantendu besoa luzea. Eta juten gara, besoak alde batera eramaten. Baloia hurbilduz lurrera. Arras hartzen berriz, baloi erdira. Eta bestalera berdina. Zaitu, jarretzen du berdin txanderatzen. Zaitu, bizkarra ez bilatzen, bai? Nabarituko zut hori bai, baloi alde batera eramaterakoan, kontrako eskapula airean. Bai? Beste eskapula berriz lurrean. Bi gehiago. Vale. Mantendu besoa luze, baloia goian, elkartu hankak. Hartu arrasa lasai, oinak pegatuta, bai? Arrasa botatzean, ungo gara, zabaltzen hanka bat. Belon bat bestetikan,
urruntuz. Arras hartzen berriz, isten. Bestaldera berdina. Bai, txandagatzen. Azkenekoa, joian lehizegin eta gero, elkartu belonak, hanka mantende flexionatuta, eta jugo gara biareketak elkartzen, bai? Kasu honetan baloia eskubeldera eraman da, jugo gara ezkerko hanka irigitzen. Arnas hartzen berriz, izen. Bestalera berdina. Txandagatzen jarraitu. Bestela azkenekoa. Vale. Hanka pixkat. Hanka baten flexionatuta, pegatuta bat azteari. Urre maletan arras botatzen, atzera eman baloia. Urbilu lurrera arras hartzen berriz, belaunetara. Berriro berdina, mantendu burua behian, txegauzo ediz, gogortu sabela, baloia atzera karabatzen zutu bakoitzean, eta kontu zorbalekin belarritara urbilu gabe. Beste bai ezkenekoa, baloia utziatzean, hartu arrasa lasai, eguitu galdamenenak. Denak berdira bai, arrasa bota, altza burua, erabali aurrera, belaunetara, eta arras hartzen atzeraka. Berriro berdina. Pixkat hartzeterekin nahikoa, nabaritzen bazute karga gainekin lepoaldean, ezaltza burua. Jarraitzen dugu abdominalekin, baina kasu honetan, hurbiltzen goazen lineen belaunetara, zabaltzen hanka bat. Arras hartzen izten. Bestaldera berdina, eta hirugarren bia batera. Hiru gehiago, alde bat iriki, eta itxi, arras hartzean. Gurare, kontondiz, atzera eramata. Beste bai azkenekoa. Bale, jun geisten baloian bularrera, ukondo kapietu urrean, eta jun gara hanka mugitzen, bai? Hartu arnasa lasai, arnasa botatzen, barkatu, hanka mugitu baina nago, jun gara baloi zapaltzen, beno, berokita indugu bezala. Arnasa botatzen zapaldu esku batekin, arnasa hartzen asaitu. Bestaldera berdina, eta hirugarrenean, bi hau. Bai? Tensio pixkat eskutan, besotan, baita zabelen ere, gogortzen dugu, zapaltzen dugu bakoitzen, gogortu pixkat. Arretzen dugu berdin, kontrako alerekin, adibidez ezkerrakin zapaltzen badugu, eskubiko hanka barkatu, flexionatu, bularrera hurbildu. Ana sartzen, jaitsi. Bestaldera berdina, eta hirugarrenean, bila batera. Bai? Mantendoka flexionatuta, igo, oina, bailamen paraino. Zanatzen batek bizgero, laneko zapalduzku batekin baloi, eta gero, ongozare, kontrako hanka flexionatzen. Azkenekoa, mantendoka larroita marrautan, orduan, urri balian, hartu arranza lasai, botatzean, hanka luzatu, arrasatzen, flexionatu. Bestaldera berdina, eta hirugarrenean, bila batera. Kontrolatzen, mugimendua, jolastu pixkat oinekin ere, ezin zutela gehiago luzatu, erakutxetaloia, eta arrasarte berriz, flexionatzean, punta erakusten. Hiru gehiago. Taloekin lurra ikutu gabe, gogortu zabela, lumbarretan nago txunetan batzeko. Bai, poliki bukatzen. Hori lurre balitan, bizikleta pedalatzen egongo baino bezala, bai? Arnasa botatzen atxako pixka bat burua, ez bali bat zuten nigo korrimen trapoaldean, zapaluko dugu bi eskuekin baloia, eta jungo gara
mugitzen, hanka bat luze bestea flexionatzen. Aguantatu egiten denbora egin, arna sartzen, burua bera, lasaitu eskuak, berbazute ukondo jaitsi, lasai, eta hanka eta marrauten, edo estela jaitsi berrio, Berrio prestatenean, kolokatzen, altxa burua, bi eskuekin zapaldu baloia, eta bitartean, hanka mugitzen, luze bestea flexionatuta. Iruzpala balito, Eta kasuan azkerikoa, Bukatzerekoan, jaitxe burua, flexionatu hankak, eta pasa baloia aurrera. Igo zubiak. Eskua bien aukita, Apoiatu ondo, bikiak, oinak, baloi gainean, eta pegatuta eskiti beritara. Hartuaren lasai, botatzean makurtu bagado. Botatzean, bi pelbisa mugitu, gogortu sabela, altxagarria, eta gorak eraman, aldo zuten arte. Ez duzten gora eraman, azkar jarretu eskatzen daga zuten guztia, dikaen, hartuaren lasai, eta botatzen berak aguaz. Ego kolokatzen horro guztia banan, bizkar osoa eta azkenik garria. Bizkar osoa ondo daga zuten apoietuta lurren hartu arren lasai. Berriro berdina. Vale. Iruzpala balita, Zuen erriko lasai, bestadiko gehiago azkeneko Alik eta gorrenen eraman garria. Mogen adaskatzen autikan. Garria goien dakazuten bizkar oso ondo apoietuta, hartuan lasai. Bale. Aldatuko gara, egoera zarreko gara, lauanketa belaunak urbilbularrera eskua belaunatzean, txapiska burua eta bultza txiki batekin, lehenengo eseri, eta gero jarriko gara lauanketa, Hau izango da azkeneko postura, Un esku bat abez ezkerrekoa sorbalen parean eta beste eskuarekin baloia uste. Baloia berriz gerrien parean, tarte txiki bat utzi hanken artean, oi puntak ondo apoietu lurrean, eta granasa botatzean juguzate baloia aurrera karbatzen, besoa luzatzen. Eta bien. Ez zuen gehiago luzatu, baloia jasotzen, granasa sudurretik hartzen zuten bitartean. Esku berdinekin, lau zeializ. Gogortu ondo sabela, baloia urruntzen zure bakoitzean, kontatzen, gutxo bera, gero barko dituzue errepikapen berdina bestalera. Baloia jaso eta lasaitu sabela. Bestalera berdina. Egia lurrera, burua altxagabe, Ekin horreko pareta, edo lehio ikutu nahi bazunetu bezala. Bukatzerakoan, baloia erdian aurrean eukita, baina besa horrek apoietuta, baloien gainean. Horreka pixkana, Horun pixkanaka jugora hankak mugitzen, txandakatuz, Hartu arnasa lasai, abiz ezkerrekoekin arnasa botatzen, oina altxak gerrien paraino eta luzatu hankatzen, arran sartzen berriz flexionatu berak eraman. Hanka luzatzerakoan, bota hautik, arran sartzen berriz, eraman berak flexionatzen. Hanka polikin mugitu bestela baloia azkarrekin mugituko da. Eta guzutarra eskua erortzeko. Bi gehiago. Bezak direzkekoa.
egu pixkatzeiago, bai? Mantendugu denbora luzeagoan, hanka luze, oina airean, garregi parean, eta ingo ditugu biribilak, bai? Hanka bakoitzarekin, bi aliz, bat barroka, bestea kanporaka. Guztira lau aliz. Prestatenean, gogotu zabela, eta arnasa botatzen jun, hanka luzatzen, lehenengo, gero kolokatzen oinak gerrien parean, eta poliki mugituta. Zaitu biribilak egiten, edo atartzen zaizuena. Ezin zuten gehiago, hartu arnasa lasai, flexionatu eta oina, harkatu hanka, bera, oinaren lurrera. Guten gara txandakatzen. Zaitu, ez apoietzen materialen gainean, gerria edo bularra. Beren baduka barruaka, horren gontan, kanporaka. Eta poliki mugitu hanka, horrek azaltzeko. Hortu du sabela, baloialik eta gutxen mugitzeko. Beste gara ezkenekua. Eta zuten guzteko neskatzen poliki hautika. Bale. Ego azken ariketa. Jarreko gara, baloien gainean jarriko dugu gerria, eskuak behian oinak airean, bai? Gero apoietu bularra, sabela, eta azkenik gerria. Eskuak sorbalen parean, nahazute zabaluza dutute pixka gehiago, eta egun ditugu flexioak, bai? 6 ortzializ, hartu arnasa lasai, arnasa botatzen. Besoa flexionatzen eta sudurra urbitzen lurrera. Arrasatzen berriz, urrendu sudurra, eta besoa luzatzen jun. Gortu zabela, sudurra lurra urbiltzen zuten bakoitzean. Kontatzen. Hasieran sudurra pixkatu urbiltzaekin nahikoa, Eta azkenekoa. Bukatzerakoan, poliki, altzerakagoaz. Jarreko goretzen da buruz gora, gorputzu osoa lasitzen juteko. Erabilizakago baloia, jartzeko hankak gainean, bale? Gaina ez da derri horrezkoa. Ez bale mazate eroso, kendu baloia, eta hankak apoiatu bezala lurrean. Eskuak berriz, lazute burutzen moduan, atzeraka eraman da, edo eskuak gerritikan gertu. Hartu arnasa lasai, sabela puzten, harik eta gehien, begiak itxita, eta arnasa botatzen gona eskatzen abatika. Arnasera gero eta sakona, honen arte bezala. Guain sabela puzten, harik eta gehien, gulo bat izango baliz bezala. Gera adibidez, baloia, hankak, baloi laguntzarekin alde batera eramaten eta burua bestalera, bizkarra pixka luzatzeko. Azten gara, eskuak, eskumuturrak mugitzen, barruaka kanporaka, oinekin gauza bera. Alatu nuen bidez, ez zutenean. Hasi eskuekin ere irikitzen eizten, oinekin punta eta lehen ikusten. Eta muturra lasaitu. Bale, mantendu hankaba baloien gaine, bestea, hurbildu, beranen bularrera. Eta derrigorrezkoa baloi erabiltzea, utzitzen zute kanpoan, lasai eski, eta bestaldera berdina. Zuten nabitzen iztaren aurrealean, hurbil pixka gehiago
Bailan angularera eta kanpoaldera ere. Utziko baloi alde batean, eskua belanen atzean, altxa burua, iriki begiak, eta zatxiki batekin, eseri bai. Hankak zabaldu, eta jungora aduktoreak luzatzen. Artoran lasai, bizkarra zuzenakin, arnasak botatzen, makurtu gura bere bilu bizkarra, eta luzatu besoak. Tensio pixka bat, ingletako zunalean nabaritu arte. Arran sartzen, jaso galaia, altxa gure kontu handi bizkarra zuzenakin bukatzen dugu. Bi aldiz, bigarrenean senetu pixka gehiago luzatzen besoak. Bale, kongora, txandakatzen. Kasuetan, bikiak edo eskritibela luzatzeko. Arrasa botatzen, makurtu gura bire bilu bizkarra, baloia oin batera horbildu, barrutika kanpotikan edo bainetikan, ez zuten bezala. Baina txandakatzen, bi aldiz alde bakoitzeko. Talbiak kanporak ateratan, abertuko zute gehiago bikian, Lase doen bagazute oina, tensio gehiago izkete biaren. Bale, baina utziko balde batera, itxiko ditu hankak, ez duten bezala luze, flexionatuta edo oinak gurutzatuta. Besoak luze, bai? Esku batekin markatu eutxiko zute baloia eta beste eskuarekin sorbalen parean. Arnasa hartuta gero, botatzean, baloia urrundu, eta beste eskua kontrako aldera, eraman, baloira hurbilduta. Arnasatzen berriz, urrundu. Baloia mugitzean, ungoran bizkarra okertzen. Baina, sorbala belarri hurbildu gabe. Hiru aldiz bai, bezala erdeina. Bale, gauza bera, bestalera. Eskua batekin baloia usten bestea, airean, sorbalen parean. Arnasa botatzen aztenean baloi urruntzen, eta beste eskua baloia ere hurbiltzen. Okertu pixka bizkarra, bai? Piskatu okertzerekin ekoa. Bizkarrekoa, errepikapen berdinak alde bakoitzeko. Bale, bukatzerakoan baloia utzea alde batera, eskuak elkartu bolar parean, hartu guztutan ere guztia, eta botatzean luzatu besoak, makurtu burua, bere bildu bizkarra. Hartu arnasa lasai, beste baloio. Utzitate txiki bat belar eta sorbalen artean, bukatzeakoan hurbildu, jaitsi eta banandu. Hemendik aurrera arnasketatzen gauz, gutazate biribiak egiten. Sorbalekin aurrera atzera, binaka banaka, bestala erdina. Eta lasaitu eta gero sorbalak, hurbildu belarri bat. Hurbileko sorbalera eta lebereko eskua gora, burura. Lepoela pixka luzatzeko, bai? Okotatzen amara mau segundu, txore bera. Tensio pixka nabaitzekin nahikoa, Gehiagi behartu gabe. Pero askatu, lasaitu burua. Gutu ezate kolokatzen bestalera ere. Gurekin barruraka, eskurekin kanporaka. Eta azkenik, makurtu burua. Eta atzerak eraman. Burua, eskuak berriz, aurrerak. Tensio pixka burua eta eskun arte. Bizkarra zuzen mantendu. Eta bukatzerakoan, askatu eskuak, altza burua, eta honekin ekoa, eskarek asko, eta horrengo arte.